Arratsaldeon, Frank, zer modu zaude? Gaita zori ere ederki, arrasongi. Bai, haizu zenbat lan egiten duzu, izaten atzu denbora ez dakit, garagardo bat atzeko lagunekin egoteko gizona. Patxarana hobe. Patxarana, hau asko gustatzen zain niri, zuri ere bai? Bai. Niri ere bai. Ni mendira eta jote ditzan masakarak eta hartzerata. Zure bai? Bueno, ez nik, botoila. Zu botoila, oso presteta. Gazizalea edo gozozalea, zer zarazu? Gozoa, goxo-goxoa. Goxo-goxoa? Bakizu zerraten duzten? Zer? Gazteleria zen, Bai. baina merdaraz. Golozon. Golozon! Golozon! Radio Marka. Hortxe bat zure galdera, kuidao. Entzun berdienak. Zer nahiago zenuke, Frank? 100 urte bizitza lasai batekin, edo 50 urte, baino abenturaz betetako bizitza batekin. Nahiago dut gutiago bizi, baina ongi. Kontua da, 50 urte balima da, 2 urte bertzerik ez zaizkidala gelditzen. Hori ere, markatxarra, orduan, 100 erranen dut. 100 mainan ongi, 100 ongi lasai, orduan nahiago zu. Orduan 58, guainik gaztea zea gizona. Bai, gero eta gazteagoa. Bai, gu ni bezala. Etorri honain, lan pixka bat jarriko izut, beitu, hementxe. Gonbidatu guztik sinatzen dut. Autografoa, zu oituta zaude, Frank. Baina nik ez dakit ongi idazten. Ez, Jesus, nahi duzun lekuan. Bueno, Frank emanen dut. Venga, ez dakizula ongi idazten, erra botazu. Hola. Eta C eta K. Oso ongi. Beti K-rekin ematen dute, baina. Gaur, gure gonbidatua ezaguna izango duzue askok, nazien aurka borrokatu ziren gudarien inguruan Gernika Batalloia izeneko dokumentala egin zuen bere garaian, eta gaur liburua aurkeztera dator. Gurekin izango dugu Frank Dolosor, berehala sartuko da. Eta horren aurretik eguneko galdera egin behar dizugu, badakizu 600-44-565 telefonora deitu eta erantzuteko, eta galdera hauxe da, zuei ze garai historikok sortzen dizue jakin mina? Ze garai historikotara joango zinatekete, edo gustatzen zaizue, badakizue, 600-44-565. Ana Goita eta Mikel Elizegi. Arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri. Zer Pentsatzen ari nintzen. Horrelako garairen bat? Ni erromatar garaiko horiek eta... Ni pelikula horiek eta guztoko ditut eta beti... Egila da. Erromatar Grezia. Ni adibidez joango nintzateke sua lehenbiziko aldiz piztu zuen giza seme edo alaba edo pertsona horrengana. Hori erra behar du, Ni bebai pizkundean, renazimentuan horre Italian, Florentzian, eta egon ziren hainbeste margolari, hor, sori jontzun gonitzen, bai, guztako Ez da, margolari, ez dakit, kuadro famoso hiek, Mona Lisa egiten ari ziren momentu horretan egote adibidez. Adibidez, horrako zer asko guztako zer. Egia da. Bueno, ondo, baukazuzuk artearekin zerbait. Uste du Mikel Elizegi gaur hortik ekarriko duela bere jolasa? Joku bat hortik dijo asuntoa. Gaur seguru, gaur ere denak ganak asmatuko dut, ez dut zalantzarik egiten. Bueno, agozen gure gonbidatuarekin esan dizuegu bere garaian dokumentala egin zuen, Gernika Batalloia izanekoa, eta orain dokumental hori liburu bihurtuta, gudari ezagun eta haiek egin zuten lan ezinbesteko horri liburura ekarrita, gurekin dugu, biba Frank Dolosor! Kaixo, Frank, arratsaldeo. Baita zuri ere. Zer gure zondo? Eskerrik asko etortzegatik, Mila esker zuri gonbidatik. Liburu eta guzti gainera, zer ondo? Kaixo, Frank. Kaixo, Frank, arratsaldeo. Ze kuadria derra. Ondo. Eseri, Frank, eta erakutsi liburua lasai. Hor eskuan daukazu Gernika Batalloia. Egia egan poza handia izaten da beti, bakizu ezta? gerriketaria delarik, zerbait ateratzea, nire kasuan 3. da, baina ez da egun guziz olako gauza bat ateratzen, eta bereziki olako gaia delarik, zeren, hemen berriketariek aipatu behar dugu gertatzen dena eta hortan gelditu, gauzak zintzotasunez eta aipatu, baina badire bertze gauza batzu, maitasunez egiten direnak. Eta hau ala da. Hau ala da, ez da? Eta ez dute kontrako erranen, zetako erranen dunik eta guai, eta hau maitasunez egina da, gauza frango bezala, zeren baita, gauza hainitz eta balore biziki ederrak eta historia honetan. Gu ere aleginduko gara elkarrizketa maitasunez egiten. Hasiko gara izenburutik Gernika Batalloia egia da askotan entzun dugula, eta Gernika Batalloiari buruz 1000 kontu eta kantu entzun ditugula. Esango diguzu zertzen, nor izan ziren, zein ziren Gernika Batalloia osatu zuten gudari haiek? Eta hori garrantzitsua da, zeren Gernikak, hitzak, izenak, badakigu nolako garrantzia duen hemen Euskal Herrian, baina
hainitzek lotzen dute, biztan da, Gernikak eta jasan zuen bombardaketarekin, hori izan zen mundu bigarren gerraren entsegu orokorra. Han entsegatu zituzten armak, gu izan ginen lehen biktimak, eta orduan mundu bigarren gerra bukatzen ari zelarik 1945ko apirilean maiatzean, hor Euskaldunek erbestean ziren Hego Euskal Herriko, Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Nafarroa garaiko Euskaldunek Agirre lehendakariaren atzetik ondoan eta Kepa Ordoki komandantearen aginduetara, han ziren Ipar Euskal Herrian eta Frantzian erbestean, eta orduan pentsatu zuten aliatuak behar zituztela lagundu, eta behar bada horren truke gero aliatuek laguntza emanen zutela, zeren Hitler hil zen, Mussolini ere bai, eta orduan behar zen Franco paretik kendu, eta pentsatzen zuten ala izanen zela, eta hitz batzu egin ziren gisa hortan. Gero ezen gertatu, baina bederen Euskaldunek egin zuten egin behar zena. Eta zer da, brigada bat montatu, sortu, eta han laguntza eman aliatuei, azken naziak zirenak eta Puente de Gaben hori Bordeletik 100 kilometrotan da, Bordeleko portuaren sartzen nagusia da gainera, orduan toki estrategikoa, eta hori ere behar zen garbitu nolabait, eta orduan borroka hortan parte hartu zuten, eta 5 gudari hil ziren eta 17 zauritu. Eta ematen du aspaldiko gauzak direla, eta historia ez, aktualitatearekin lotua da, orain ikusten dugu eskuin muturra gora ari dela denetan, guk gogoratu behar dugu, gure Euskaldune, gure gudariek zer egin zuten eskuin muturraren kontra. Bai hegoaldean eta bai iparraldean. Beraz, aktualitate bete bera. Helburua bazen Frantziatik indar okupatzaileak kanpora botatzea. Hori da, bai. Naziek ikaragarriko sarraskia egin zuten, eta 4 urteko okupazioa izan zen hemen berean, Lapurdin, Baxe Nafarroan, eta gure aitatxitamatxi hortan ziren, eta guk familian berean baditugu 3 biktima, 3 hil baditugu familian, eta hortik dut nik interesa mundu bigarren gerran, eta gero, gure deiturak, ni aurran nintzelari, gure deiturak ikusten genituen plaketanan, senperen eta azkainen, eta zergatik zien gure deiturak, gure abizenakan, eta txitamatxiren anaiak hil zituzten, 27 urteko gazte-gazteak, eta gero ikusi dugu nolako sarraskia izan den, eta nolako laguntza izan den hegoaldeari esker, eta nolako baloreak izan zituzten, hau da, demokrazia eta askatasuna defenditu bai hemen eta bai munduko edozein tokitan. Hau da, ideia nagusia. Eta pixka bat hori behar dugu jakinarazi, orain 80 urte mundu bigarren gerra bukatu dela, Frantzian eginen dituzte ikaragarriko omenaldiak, edarki egiten dituzte, egia erran, eta nik parte hartzen dut horietan, baina guk gurea behar dugu aipatu, zeren hor ikusten dugu, Normandiako lehorreratzea, Proventzakoa eta zenbait ekitaldi egiten dituzten, eta ederki da hori guzia. Baina historia hundian, bada ere historia txikia eta guretzat biziki handia dena da, gure eusko gudariek zer egin zuten, eta hori jakin izan dugu, hola, aipatzen eta aipatzen da, baina gehiago egin behar da, eta hori gure lana da, eta gainera gudari batek idatzi zuen. Gaur egungo Euskaldunak jakin eta jakinarazi ezazu bertzeei guk zer egin genuen. Ez dakit niri mintzo zen edo zer, Nikola hartzen dut eta joan ziren. Zu, Frank, erraxa izan alda argazkiak, elkarrizketak, dokumentuak lortzea hori dena idazteko? Egia erran bai. Bai? Egia erran bai. Zeren egnen dauzut gauza bat. Hasten zara mintzatzen, ni hasten da zelarik, nahi seguran isiltzen, hori ere badakitze, baina hasten duzuelarik eta gai bat aipatzen, hemendik eta handik, eta guk ere olako eta olako ezautu ginoen, eta gure aitona erean egontzen, eta gure osaba ere bai. Zeren jendeak uste du aspaldiko urruneko gauzak aipatzen ditutela. Ez, Kepa Arrizabalaga futbolaria nok ez du ezagutzen, bere familiako bat Arrizabalaga ondarrutarra han egon zen, eta Gernika bataioian gauza bera, Bixintxo Bilbao pilotaria ere hemen izan da, bere aitatxi ere ondarrutarra Aretzi Giniz errukbi jokalaria ere bai, eta Juan Martínez de Irujo pilotaria nok ez du estimatzen, bere amaren osaba erean egon zen, Ziraukikoa zen, Viktor Goñi, eta Nafarra beraz, eta parte hartu zuen, beraz, Euskal Brigada hortan, eta bertze asko, edabideetan aipatzen ez ditugunak, edo beren deiturak, abizenak ez dira inezagunak, baina balore berarekin eta borrokatu zuten. 200 bat, hola, eta hoiek erbestean zirelarik sortu zen Unión Nacional Española. Eta beren asmoa zen,
Espainiarat itzultzea, baina Eusko Jaurlaritzak erbestean bazuen informazio ona, eta bazakien muga biziki ongi zaindua zela, eta hori bere buruaz beste egitea izanen zela, suizido bat izanen zela, sarraskia eta hala gertatu da, egin izan duten edo saiakerak egin dituzten tokietan. Eta orduan, Agirre lehendakariak ikuspegi zabala baizuen, eta bere gobernuak eta denek, eta hor pentsatu zuten hobe da prestatzea hobekiago, aliatuak laguntzea, eta orduan hortik atera ziren gehienak, 200 bat, eta sortu zuten Euskal Brigada han borrokatzeko Bordele inguruan. Hori da, eta helburua zeuk esan duzu ez da gero, hemen Franco paretik kentzea izango zen behar bada gero espero zena edo laguntza jasotzea, gero hori etzen ala gertatu, horrek frustrazioa ere eraingo zuen noski ondorengo belaunaldietan eta... Ikaragarria izan zen, zeren uste zuten, ala izanen zela. Gero, traizioa izan ote den, aipatzen da batzutan galdera hor da, zeren de Gaulle, Charles de Gaulle generalak berak agurtu zuen ikurrina. Zeren, libratu zituztelarikan borroka egin zuten apirilaren 14 ogoira, 1945. Eta han libratzen eta azken bonkorrak, Euskaldunak, gehiago ere baziren, brigada mistoa zen, bazien katalanak, bazien anarkistak, somaliarrak, magrebtarrak, denetik eta frantsesak ere nola ez, baina Euskaldunak eta azken bunkerra askatu zutelarik, Aretz eginizen, Carlos eginiz eta Beratarrak ikurrina eman zuen, hola, eta batzuk uste zuten inglesak ote ziren edo banderaren gatik, eta gero alemanek ere nahiago zuten beren burua eman Euskalduneri edo ingleseri ze beldur ziren frantsesei mina handia egin zieten, laburtez, eta orduan beldur ziren zote zioten olako kolperik edo ola izanen, eta orduan hori guzia behar da pixka bat gogoratu eta egiarran borroka biziki laburra izan zen, baina emankorra eta lortu zuten eta bertze gauza bat. Han bizi direnek, Zulac-sur-Mer, Le Verdon eta hango herrietan erraten digute, gizon horiek egin dutena, ez da antzi behar, gu libre gaude orain, haiei esker. Guk orduan, han erraten badute Frantzian, guk ere zerbait inbarko dugu hemen Euskal Herrian, eta hori erraten dute, hori maitasun guztia merezi dute, eta sekulan ez dezaguna antz egin dutena, hori erraten dute orain ere, eta ikurrina atatzen dute, batzutan, Pentsa, eta horretator liburu hau, ez liburu hau bakarrik, gai honekin zuk urte asko dara matzazulako, 2015an duela 10 urte dokumentala ere egintzen nuen, Gernika Batalloia, irudi batzuk ikusiko ditugu, bai. Hau da, 2015an Frank Dolosa horrek egindako Gernika Batalloia dokumentala. Batalloia bat sortzen delarik nazien kontrako azken guduetan parte hartzeko, Gernika izena ematen diote berriz. Nazismoaren, astakeriaren egi martir bat. Gernika erraitea, gudarientzako da dena erraitea. Gernika gaindituko dugu. Agirre berak esaten zuen, Bigarren Mundu Gerra, gerra ideologikoa zela. Gerra horretan borrokatzen zianak ideak ziala. Batetik demokrazia, da bestetik totalitarioen ikuspegia. El de aquí culpable, pero el de allí responsable. Entonces, ¿contra qué responsable tenía que ir? Gudari horiek borrokatu ziren Frantzian, egia da, baina haien gogoa Euskal Herrian zuten. No olvides que pertenecíamos a todos los partidos políticos. Irudiak, fikziozko irudi horiek, errealitatean oinarretutako, baina fikziozko irudi horiek benetan oso indartsuak. Material eta dokumentazio asko erakutsi zenuten dokumental horretan, ordura arte, sekula argitaratu etzena. Oztopo asko gainditu behar izan zen dituzten, horiek biltzeko, bidea erraza izan zen? Egia erran lan aberatsa izan zen, batetik elkarlanean egindakoa da, enik fikzioa ez dut egiten Horridan González eta lankideak, baleuko ekoiztetxeko lankideak eta hemendik agurtzen ditut gainera, zebakizolako lanak egiteko lantalde zabala dela. Gero, atera genuen aski ongi egia erran, baziren zenbait lanak eginak, hor ikusi dugu Iñaki Fernandez, arek egin du eta lan biziki sakona Gernika Batalloiari buruz, Jean-Claude Laronde historialariak ere bai, eta gero Mikel Alvarezek ere bai, baziren zenbait liburu zenbait gauza, eta hoiek guztiak forman eman genituen duela 10 urte. Eta
dokumental hori biziki osoa da, borobila eta aberatsa, eta orain ere ematen alda, gainera nahieran eta primeran ikusten alda, gure etxean, eta ikusten duena, primeran joain zina. Baina, gero egia da, geroztik aipatuz eta nola erran, proiekzio publikoak eginez zerri pastu garelako denetan, ze hau egin genuen eskuaraz, espainolez ere ETB birentzat, eta frantsesez Frantziako telebistaren ere. Hola, publikoaren arabera, batian edo bertzian ematen genuen, eta den bezala errateko, galdetu zidatelarik hori egitea, nik uste nuen itzultzailea bilatzen zutela, eta gantziaten ez zuk idoilari, mena nik ez du sekulan santanekin, hori eta mena maitetu zu gai hori inen duzu, eta bon, hola, joan zina, eta hola egin genuen, eta biziki hor sortu zen holako dinamika bat, eta kuadrilla bat, segitzen dugu, harremanetan, eta berri emailekin, eta hortarako dire guaiko tresna horiek, eta ia da hor sortu dela. Eta proiekzio publiko batean, gertatu zitzaidan, gizon bat urbiltzea gero, gu mintzatzea egesa da. Baina publikoa duzularik parean batzutan galderak, eta etorri zen nire gana, eta errazu jauna, eta hor zure filman aipatzen dituzun guziak, nire initzen pentsatzen guai, nola egituko do. Hor erraten dituzuen guziak egiak dire, ze ni han nintzen, eta Kepa Ordoki komandantearen ondoan dena, ni naiz. Eta Miguel Arroyo, eta etorri nere etxera erakutsiko dizkizut. Miguel Arroyo zen bera, hori esan zizuna, duela hilabete zendu zen? Hori da. Eta laguna handia, Angelun bizi zen, Burgostarra, bera, sortzez, Bilbon bizi zen eta augazelarik, eta gero erbestean, Gernikako bombardaketaren egunean, zenbait bomba Bilbon ere erori ziren, Uribarri kalean bizi zen, eta tunel bat baitan trenentzat, han eman ziren eta gordetu eskutatzeko piskat bombengatik eta beldurtu bai ziren. Eta gero, behar izan zuten handik joan, eta hori aipatzean negar egiten zuen beti, gizonak, orain 100 bat urte beteko zituen, orain zendu da duela zenbait aste egan duzu bezala, eta han Frantzian amarekin, Bordelen, gero Baionan, enpresa bat sortu zuen, eta han, eta sartu zen, ura ere Euskal Brigadan, eta jaten zuen, nien ez Euskalduna, baina bihotzarekin egin dut, eta berritze egin ezake gauza berbera. Eta arek eskaini dit adibidez liburuaren azalean den argazkia, hori sekulan santan ez ginuen ikusi, eta lagun egin ginen, bere etxerat joanez, eta solas eginez, batekin bertziarekin, egiaren ez da sekulan gelditzen. Eta gero badut ere erakusteko, ez dakit orain edo gero edo opari bat egin zidan, opari edarrena bere lekukotasuna, argazki hori, eta gero badut hemen. Frank, gauza egingo dugu, erakutsiko dizkiguzu, baina orain kaletik deika dauzkagu. Ongi. Egingo diegu haiei kukutxiki batzuk bitartean prestatu, eta bueltan erakutsiko diguzu ekarri duzuna. Miguel Arroyorena, benetan, aipamen berezia goian bego, bera delako Gernika Batalioiko azken gudaria, okerrez palima gaude. Bere izan da azkena, itxuraz ez da besterik geratzen. Arrasatera goaz, zuzenean ari gara, Gernika Batalioia liburu argitaratu berriari buruz izketan Frank Dolosorrekin. Eta Frank, atortxu roketik etorri gara, baina uste dut rock'n'rolla hau dela, ezta? Hau ere... Hau txampo bat zentruke, ala izan maitarra kantatzen zuten. Zer da hau? Kutxa honek zertarako balio zuen? Hori opari ederra da, egan dutan bezala Miguel Arroyo gudari zenak, guai zendu berriak, oparitu zidan bere lekukotasuna argazkia eta gero etorri zen behin eta arrantzian begira olako bi kutxa dauzkat eta nahi baduzu bat oparituko izu. Eta nien ez biziki materialista, baina nerra nuen, bai. Zeren hau da, 1945 beraz, han Puente de Oveja eskualdean eta Gernika Batalioiko gudariek erabili zuten kutxa, erakutsiko izuet, ukitzen aldo zuen. Hori da, eta hemen munizioak ematen zituzten hola, honi naiz biziki aditua, baina ikasten da. Hori da, hemen hola balak, eta traileran uste dut ikusten dela momentu batean mitraieta hola onduan, eta gero taka egiten delarik, hola hortik ateatzen dire. Pelikuletan ikusten den hori, ez da? Hau ez baita pelikula batekoa egiazkoa baizik, eta olako zera bat egiten dut, hau oparitu zidan, eta neka txikitzen dut, baina egin nahi dutana da deneri erakutsi, zeren hau denena da, eta mementuan neka txikitzen dut, baina egun batez ez dakiten norbaiti hemen beharko diot, edo nonbait denek ikusteko izan, eta egia da, ukitzeak ere egiten du olako. Ez da egun guziz ikusten. Hor, itzegingo balu, zenbat histori kontako. Nora ibiliotatzen. Pentsatu ni momentuz pentsatut eta esan,
barkatu, imposible zela, baina bokadio eramateko zela. Alaxe pentsatu dut, Frank, benetan, benetan zatu, garaiaitan bokadio egizak joketzuten izango ere. Astun xamarra bokadioak eramateko, baina benetan ederra, opari benetan ederra, Miguel Arroyo zenarena. Bai, olako bi eta zituen, eta bat niretzat, eta pentsatu nuen, ze ongi. Eta beti, azkenean, solas batek beti bertiak hartzen baitu, eta beti segitzen dugu, eta hola batekin, bertiarekin, eta Javier Brosa ere eura Mexikon, eta harrapatu ginuen gero, eta pentsa guguste ginuen, dokumentala hasi genuelarik dola 10 bat urte, pentsatzen ginuen Paco Perezela azkena, eta gero Jose Ramon Aranberria agertu zen Getarian, eta gauztik lagunekin gineerako matxote ondatu, bai, eta osaba bezala zen guretzat. Bai. Ura ere urte askorekin hiltzen, okarrez pali Ona, baina ona, nik Euskal Herrian ez dakit Aranberria bezain onik baden. Eta mendik handertain jakitatenak eta gurtzen ditut, eta emozionatzen nahi zeren sortu da olako gauza bat eta biziki indartsua familia bat, eta zuk harreman estu izan duzu beraiekin, biztan da, eta horrek ere zuri, Miguel Arroyoren galerak ere zuri noski eragingo zizun, ez da? Gonbidatu ginuen, begira, helduten larumatean aurkezpena eginen dugu Gernikan, eta genion, baginakien zaila izanen zela, ere urteko bizona, ez da hola mugitzen momentu batetik bertzera, baina bederen politeziaz edo behar zuela jakin, eta alaba batek egan zidan, zaila izanen da, eta gero ondoko astean hoean zela, eta gaizki, eta baratzea ez zuela gehiago zaintzen, hori marka txarra da, baratzea zaina zarelarik, eta hola eta gero egun bat ezkoiz batez, aita joan zaigu gabuntan, eta gertatzen dena 100 urtetan hiltzea ere gertatzen den gauza da. Baina bederen, haiek aipatu duten guztia, zeren transmisioa biziki importanta da. Gehienek ez dute egin familietan. Familiari konta. Hori da, eta nik beti erraten dut, normala da hori ere. Azkenean ikusi dituzten gauzak jasan pairatu duten sufrimendu guzi hori, eta gero ezkondu dira, izan dituzte seme alabak, eta egin dute, nik beti erraten dut, bi bizi bezala izan dituztela. Bat gogorra, eta bertzea ere, bertze mota batekoa, baina sufrimendu guzi hori ere eman dute, eta orduan ezen guai bezala. Kontatzea gogoratzea da, eta askotan gogorra da hori. Eta zenbait kasutan izan den transmisioa, baina guti, eta orduan hor zerbait ekartzen alba dugu, azkenen bakotxak zerbait ekartzen du. Batzuek kirolan, musikan, edo zein gauzetan, antzerkian, edo umore gintzan zergatik ez, hori ere behezkoa dugu, baina nik nire ekarpena hortan izan. Horre egin duzu, Gernika batalloia liburuarekin. Zegona. Txokolatea beti ona eta beti ondo sartzen da. Beti ona sartzen da. Nik txokolatekin ez dut joku bat egingo, Frank, baina historiari buruz hitz egiten ari gara, arte, obrak, ze garrantzitsuak ziren, eta ez dakit gogoratuko duzuen, zuek segurazki bai asko dakizuela historiari buruz, lehen asko egiten zuten lapurtu obrak. Lapurtu egiten ziren, gero saltzeko, edo nik arera mateko, tal. Horrekin joku bat egingo dugu, bale? Tita batean, guziko izu ez ze politika. Horrek ere gerrekin zer ikusia badauta. Dudik ez, gerrekin ere ikusika. Hau da gure pulsaroe modernoa, Frank, ez dakit sekuleko zuzunaren. Orduan, ikusiko dituzue orain pantai zoragarri, eta niko beik ikusteko ez bazaiz inporta, Frank. Betaurrekok, nire dentistak esan ditu bedela, betaurrekokin ibiltzera. Orduan, ikusiko dituzue obra batzuk, eta ni jakin edut jatorria. Bale, ze jatorria. Igual pista txikire mate emango dut, bai? Baina jatorria. Lehenengo ikusiko, eta nik denbora esatu. Ganen zuek tititu, erne, oizongi. Lehenengo asartu, begiratu. Jatorria. Osongi. Bale. Bai, Frank, ze jatorria da? Hau italiatik izango. Italiatik. Da La Gioconda, la Mona Lisa. Ala izango te da bai ala ez, lehenengo erraxa jarri dut propio, Hau Da Vinci-rena da, ez da? Alaxe da, Leonardo da Vinci, Florentzia, Italia, oso ongi. Bez? Hau ez erraxa propio. Zuek asmatzeko. Fran, batetik bat. Ze ondo. Erne, beti hor txibiltzen dira. Importantea da, gonbidatuak asmatzea. Hori importantea da. Ondo sentitzeko. Bigarrengo bat ikusiko dugu, hortxe. Baina denbora esan. Bekoa. Denbora. Xabierrek eman dioan. Bueno, hori da partenoia da, ez da? Bai ez, aipatu dugu gainera. Eta ze nongo, ze jatorria izango zu? Grezia, Atenas... Grezia, Atenas, Parteo, ala den. Ikusiko, alaxe da, Atenas, Grezia. Lehen da biziko nahiko erraxak propio, zepizka berotzeko, tita, bestela gauza izan. Horrek esan nahi orain janak asmatuko dugu. Venga, hirugarrengo bat, hortxe. Haur ez da zaila. Hau da. Osongi, eman diozu. Ez zuten zuten, a ber. Osongi, orain bai. Zein da? Venusa.
Venusa, eta ze jatorria dak horrek? Italiarra, Greziakoa da, baina dago Florentzian uste dut edo. Louvre museoan dago, baina halaxe da, Miloko uartea Grezia hortxe ikusiko dugu. Oso ongi Louvren dago. Hori ere batxida, lapurtua. Hori ere lapurtua, oso ongi. Venga, hau, laugarrengo hau nazik lapurtu zuten. Benetan esaten izuet, begira laugarrengo hau. Hau da. Ui, gure anak zema daki. Gustav Klimtena da, baina, karo, hau zan Alemaniarra izan daite. Gustav Klimt, hortan arrazoia zu. Orain New Yorkeko galeri baten dago, gallery baten, eta jatorria? Alemaniarekin muga egiten duen herri bat izango da. Ez dakipa... Urrezko dama da. Austria izan daiteke? Ea ala den Austria den. Bitu, esaten junaz, Austria. Oso ongi izait, Nik hau nuen sekule duzi, Oso ongi izait, bai, oso ongi zureana. Venga, beste bat, venga, Frank, Ufa, indau. Haure Louvre museoan dago. Badakit zein dan obra, baina. Ze obra da? Dentista txarra dut, ez dut eta horrekorik eman. Badakit Greziakoa dau ere, izan daiteke? Samotraziako garaipena eta da Samotraziako uartea eta behira Grezia da. Alaxe da hor txazalduko da, baina oso ongi Grezia. Izugarria da, na? Bueno, a ver, Greziako hauek hau antzekoak dira, ez da nako. Antzekoa baina, izu. Hau egun ustu nahiko erraxa dela, bueno, nik bitzat asmatu dut leheno. Venga, hortxe. Venga, Fran. Frank eman, jo, oso ongi. Frank, hau erraxatek. Egipto izango da. Egipto eta badakizu zein den hori, zein zen hori. Busto bat da. Hau izango da, bueno, zu bakizu? Hau izango da Nefertiti. Nefertiti da, alaxe da, eta Egipto oso ongi zuk esan duzun bezala, oso ongi. Baina, oso ongi izan, behin ez erraxa ekita batean, bai, beste bat, venga, let's go. Kuidau. Aldare bat da. Bai, galanta, Berlingo museo baten dago. Berlinen dago hori? Berlinen dago hori. Beraz, Alemaniarrek lapurtu zuten. Bai, baina jatorria... Kuidau, hau ez duz asmatuko. Ez dakit. Taifun. Taifun? Nongoa zen Taifun, realeko jokalaria. Hau etzen... Taifun, uste dut, Turkiakoa zena? Taifun Turkiarra altzen. Aber, Turkiarra altzen hori Turkian aldago. Halaxe da, Taifun, ez dakit nondikan etorri zaidan niri ere Taifun. Ze gauza, ez emadakigun. Eta azkena, hau asmatzen dunak, venga, Frane irabazten du. Let's go, azkena. Kuidau. Ya está, Frane. A ber, zer da hori? Hori Parisen dago, obeliskoa. Obeliskoa Pariseko Konkordua plazan dago, baina jatorria ez da Parisekoa, kuidau. Hori, Egipto, hori ere. Egipto. Han lapurtua dute, hori ere. Oso ongi. Beira, oso ongi han ere lapurtua. Oso ongi, hori ere karri marda, Beitu, egunero ere zenbat ikasten dugu. Etxean ez dakit norbaitek ikasi du bai ala ez. Baina historia oso importantea da. Oso ongi. Eskerrik asko. Ikusi zelan nahi duan, Bai, ondo. Zema gauzoztu, Ondo. Jende azkarra zinguratuta gaude. 7 eta 34 zuzenean gaude. Gernika batalloia, liburua, dokumentala, kutxa ere erakutsi diguzu. Eta badaukazu anekdota bat. Mujika familiarekin zer ikusia duena, ez da, Frank? Hori kontatu nahiko zen iguke? Bai, hori baita nik eta kazetaritza lanetan izan duten gauzarik handiena. Dokumentala grabatzen ginuelarik, aipatu ginuen ere gertatzen ari zena Euskal Telebistaren eta Berri Sailetan. Eta deia izan ginuen, hemen Mujika Arrizabalaga familiaren gandik hemen Donostian bizi baitire. Eta, errazue, Antxon Mujika aipatzen duzue, eta hori gurean naia zen, eta guk ez dakigu ze gertatu zitzaion. Eta guk orain txediakin dugu, eta ze gertatu zen. 18-19 urteko mutiko horrek, ies egin zuen Donostiatik, errepresioaren gatik, muga pasa zuen, sartu zen bataioian, eta gudaren lehen egunean hil zen. Minan bat zapaldu, hanberian hil, hanberian eortzi zuten, 25 beraz, eta 2 urte geroago Lesparrerat eraman zuten, eta hori guzia dokumentatua da, argazkiak badaude, Leizaola lehendakaria ordearekin, orduko prefetak, epa ordokiko komandantea, eta eraman zuten Lesparrera. Eta gero handik, urte batzuen buruan, hilerri militar batera eraman zuten Jeto, Charente Maritim departamentoan, joaian eta zentartean. Eta guan egon ginen, informazioa intzan ginuelako. Eta orduan hemen genuen zai familia bat, erranez, guk bagenakien zerbait gertatu zela, 9 urte geroago izan genuen gutun bat, zuen semea, zuen anaia, Frantzian hil zen,
eta hor bukatu zen, ez zuten gehiago bilatu, ezin zen, frankismoan bizi ziren, hemen jendeak, eta guk jakin genuen, eta bere ala etorri nintzen una Donostiarat, hori azaldu Carmen eta Guillermori, hiloberi barkatu, eta antzien negarrez eta azkenen jakin zuten zegertatu zen. Argazkiak erakutsi telefonan bainituen, bezperan egon nintzenan hilerrian, plakata dena bada, handire bosgudariak hildakoak, eta handik egun batzuetara koromujikak, beraz hilobak, bere izeba, Carmen eraman zuen, ara. Eta Carmenek zerran zuen, lore zera bat bazuen, lore sorta bazuen, eta mantzion hilobian anaiari, erranez, Antxon, 70 urte pasa dire, baina hemen naiz. Eta hau da gure egiaren historia. Eta niri gertatu zait, nahi gabe, ari ginelako hori egiten, eta hori da nire lanetan gertatu zaidan, denetik gertatzen zaigu, badakizu bezala, baina hori da historiarik haundiena, eta pentsan horako harremana dugun, Mujika, Arrizabalaga, familiarekin ere bai. Ez da gutxiagorako, Frank, bat lanean ari, eta ikustea, olako gauzek zentzu ematen diotelako, batek egiten duen lanari, zorionak horregatik ere, benetan familiarentzat oso importante izango zelako. Beste leio bat zabalduko dugu. Itzuliko gara pantalla hundira, joango gara denok elkarrekin. Zuritziko gara hartuko dugu liburuan, hartuko dugu liburu eskuan. Hementxe, hauxe da gure saioak hemen amaitzen ditugu jarri, zu hemen erdian, protagonista erdian, Frank, torri honan ebalin baduzu. Eta hementxe haukagu esku artean, Frank Doloso horren liburu berria, Gernika Batalloia, larun batean Gernikan bertan aurkeztuko duzu, Frank, konta iguzu, nola izango da aurkezpen hori, edo nola antolatu duzu, jakin dugu lehendakaria bera ere joateko dela. Esan badaiteke bintzat? Bai, bestan da, ekitaldi handi bat izanen da, hasieran izan behar zuen familia, gudarien familiekin, eta azkenean Imanol Pradales lehendakaria etortzea, ohore handia, ze horrek aitortza ematen dio, eta bereziki liburu aurkezpena baino gehiago omenaldia izanen baita, eta gogoratzeko zer egin zuten aipatu dugun bezala, eta gero bada gauza bat ere, Gernika Batalloiak bi gauza egin zituen, Gerla Frantzian, eta gero ertzantza sortzeko muina ere izan zen, entrenamendu militar izan zuten Parisen, gero ezen egin, baina dena pentsatua zen, eta horiek oro aipatuko ditugu familiekin, lehendakariarekin, eta nahi duten guziekin, 11:00 izanen da, larun batean Gernikan. Gernikan 11:00 Gernika Batalloiaren aurkezpena, Frank, eskerrik asko benetan, eta zorionak egindako lan guztiagatik. Egunero bezala, opari bat utziko dugu, gaurko oparia Donostian izango da, beraz, non agertzen den uste dut, hemen ikusiko dugu, beste egunen batean zure liburu utziko dugu, Frank, ez egunero liburu bat, diskoa duzen dugu. Egira, Sergeren diskoa da, ez da? Bai. Horantxe atera berri du, Leiotik mundura izeneko diskoa, jarri lasai hor erdian, Frank. Beno, egunero bezala opari bat uzten dugu, urrengoan hau utziko dugu, orain eskatuko dizugu sinaura bat botatzeko. Frank, eskerrik asko etortzagatik, Elizegi Ana, eskerrik asko zui ere. Orain eguraldia jarraian, biba gu! Eta biba zue!